Aste honetan Gasteizko EH Bildutik landu dugun etxe bizitza proposamena aurkeztu dugu. EH Bilduren iritziz, etxe bizitza politikaren abiapuntua eskubide gisa aitortzea izan behar da. Herritar guztiei aitortu behar zaie etxe bizitza duina, egokia eta eskuragarria izateko aukera, eta botere publikoen lana da eskubide hori bermatzea. Etxe bizitzarako eskubidearen benetako bermea lortzeko, neurriak hartu behar dira erakunde maila guztietan. Norabide berean, eta EH Bildurentzat, alokairuko etxe bizitzen eskaintza indartzea, izan behar da ahalegin koordinatu hori gidatuko duen iparrorratza. Horregatik guztiagatik, aurkeztu dugu gure etxe bizitza dekalogoa. Baliabide publikoak zein pribatuak bideratuko dira alokairu eskaintza egoki, lorgarri eta prezioan arrazoizko bat izatera. Babes publikoko etxe bizitzak eraikitzeko lursailen erdia gutxienez alokairura bideratuko da. Lege aldaketarekin salmentan jartzen diren babes publikoko etxe bizitzak lehentasunez eskuratzera eta alokairura bideratzera derrigortuko dira administrazioak. Gasteizko udalak bere eskumenekoak diren etxe bizitza guztiak alokairu parke publiko bat hornitzeko bideratuko dira. Izantza 21 zabalgunea Amaru Birgaitzeko udal agentziak ordezkatuko luke. Auzo guztientzako zahar berritze plan integralak diseinatu eta garatzeko. Etxe bizitza maileguan usteko programak indartuko dira eta arrazoirik gabe etxea utxik mantentzen dituztenei kainsariak ezarriko zaizkie. Merkatu libreko alokairuen etenik gabeko igoera sufritzen ari gara. Kasu askotan justifika ezina. Alokairuaren prezioa mugatzeko legea onartu nahi dugu. Etxe bizitza dotazionalak, komunitarioak edo partaidetza kooperatibo pribatuaren bidez egindako eredu berriak bultzatuko dira. Etxe bizitza eskubidea gauzatzeko aukera bermatuko duen berariazko plana diseinatuko da. Gazteentzako laguntzekin eta neurri zehatzekin. Hirigintza planifikazioan aintzat hartuko da alokairuaren zabalpena, oreka bermatzeko eta getifikazioa saihesteko.